auto bat 5 minutuan kargatzea gero eta gertuago egon liteke. Bit marka txinatarrak kargagailu ultra azkarra garatu du. Teknologia berri honekin parekatu egingo da gasolindegietan depositua betetzeko denbora eta kotxe elektrikoen bateria kargatzekoa. Berehala xehetasun guztia. Ordu bete barrurako dago manifestazioaren hitzordu eginda, baina ordu honetan jendea pilatuz doa. Bertaratze masiboa espero da eta tentsioa gorenean dago. Mileiren gobernuak 100 polizia eta jendarme atera ditu kalera eta kongresun partidua Bilbon atzelari bezala erabaki bat hartzea. Trumpek bilera ostean bere jarriak diren, baina Zelenski hori ez egiteko eraso egiten ari dira. Baita 15 gerra bat inguratuta dirauten energia azpiegituren eskatu diogu analizia. Airerasoak duek Putinen eskuetan. Europak argi utzi du defentsa gastua handitzearen aldeko apustua egingo duela, behin eta berriro eta gaur horretarako bide horria aurkeztu du Europako defentsa Europan egindako izan. Defentsara bideratutako aurrekontua. Europar batasuna indartsuagoa izango dela defensa alorrean bere kabuz aritzen. Bigarren mezua izan da, epe labur eta luzialaren arabera, Errusia 2030 baino lehen NATOko kide bati eraso egin. Eta ustelkeria egotzita Erdogan Turkiako presidentearen aurkari nagusia da eta hauteskunde primario dira protestan. Gainera, Israelgo tropak Gazara itzuli dira. Kontrakoak izan direla eraso bat dago. Beste bosta Israelgo armada itxi egiten diote suetenarria kalean. Gatibuen bildu dira Gasteizen migraz Kanarietako entre las comunidades autónomas, sino abordamos el problema de una perspectiva. Bozeramailea ere kritiko agertu da. Daukagun prestazioak beste autonomiak dituztenak baina hobeagoak direla eta ildo horretatik nola kontrolatuko da hau. Migrante adingabeen banaketa konfrontaziorako gaia izan da diputatuen kongresuan ere, baina ez PPren aldetik Feijok ez du gai hori ukitu nahi izan, Mazonek Valentzian Voxen argudioak bere egin ostean. Eskuin muturra bera izan da, Abaskalen ahotik Pedro Sánchezi Espainia islamizatzen ari dela leporatu diona. Pactando con sus socios chantajistas del... Gaur deklaratu du 11 adintxiken. Eta 16 edo 17 urteko ikasle bakar batekin sexuala lortzeko ikertzen ari da Guardia Zibila senarra bizirik atera den arren. Andrea Bejarano. Para nosotros ha sido un trago muy amargo desde... Bat funtzionario daude Araba Bizkaia. Lehen aldiz baztertu egin du. Sindiko Akademian bertan biziko dira 8 hilabete. Zeharkatzen zuen eta zubi hori oso kaltetutan gelditu da. Ez dut... Bik hemen zubian bideetako bat itxita oraindik atzoko sus... No se sabe. Teknikariak eta 300 etxebizitza arginda. Eta enpresako zuzendaritza. Kontutan ez gaituztelako. Aurre ikusten dute... Berriz ere. Lotuta dituzte errenta. Eta auto elektrikoen lasterketan mugarri berria ezarri du BYD marka txinatarrak. Kargagailu ultra azkarra garatu du. Autoa pentsa 5 minutuan kargatzeko ahalmena duena. Teknologia berri honekin auto elektrikoek zuten edo oraindik ere duten handicap handietako bati irtenbidea emango zaio. Multinazionaleko presidentearen hitzetan parekatu egingo dira bateria kargatzeko denbora eta gasolindegietan depositua betetzeko behar dena. Hauxe da BYD marka txinatarrak garatutako teknologia iraultzailea. 1000 kilobateko potentzia duen kargagailu ultra azkarra eta potentzia hori jasotzeko ahalmena duen bateria dira. Multinazionaleko presidenteak dio aro berri bat hasten dela. Izan ere, teknologia berri horrekin BYD markako ibilgailuek etorkizunean 5 minutuko karga besterik ez dute behar izango 400 kilometroko bidaia egiteko. Hau da, auto baten depositua betetzeko behar izaten den denbora. Esto solo es la punta del iceberg, porque lógicamente... Bilboko konzesionario honetako buruak dio izeberraren muturra besterik ez dela. Kargatzeko itxaronaldiak ez direla oztopo izango. Teslaren modelo honen kasuan berriz 400 kilometro egiteko gutxienez 13 minutuz kargatzen egon behar du. Aldea handia da ezbairik gabe. Esto es 4 veces más rápido. Hala ere, ibilgailu elektrikoen erabiltzaileen elkarteko kide honek ohartarazten du BYD-ren teknologiak ez duela gainerankoentzat balio. El resto de fabricantes van a utilizar también este carburo de silicio, estas fórmulas de más voltaje de baterías. Eta seguru dago datozen urteotan hainbat markak antzeko kargagailu eta bateriak garatuko dituztela denborak murrizteko. Oraingoz behintzat, Europan ez dago autorik halako energia karga jasotzeko bateria duenik.
Eta Argentinan asteazkenero bezala gaur ere jubilatu